Europa da gure ispilua, gure referentea. Katalunia herrialde aurreratu eta sendoa izateko Maite lagundu eta mimatiko duen estatua behar du eta Espainia ez da estatu hori. Horregatik estatu berri bat behar dugu. Horixe esan du gaur eguerdian Bartzelonan Artur Mas presidentea Konvergentzia Unio koalizioaren hauteskunde programaren aurkezpenean. Programa horrek jasotzen du datorren legegintzaldian, hau da datozen 4 urtetan, burujabetzaren kontsulta bultzatuko duela gobernuak baldin eta Konvergentzia Unio hauteskunde deak irabazten baditu. Katalunia 2020 horixe da programaren izenburua eta koalizio nazionalistaren helburua, beti ere Europaren baitan. Kataluniako alderdi sozialistak ere programa aurkeztu du gaur, konstituzioa berritzea proposatuko dute, Kataluniaren erabakitzeko eskubidea jaso dezan. Sozialisten egitaraurik federalistena da honako hau erabakitzeko eskubideaz gain, paktu fiskal zuzena eta benetako senatu federala agertzen dira. Kataluniako alderdi popularrak ere bere hautagaiak aurkeztu ditu. Popularren esanetan, krisitik ateratzeko politikak izango du lehentasuna, baina baita independentziaren aldeko deriba saiestea. ERC-ek gazteekin egin du gaur ekitaldia.